Kaixo gaiarre, ez dago besterik, so edo arre. Piztinara egingo du salto alare, urik dagoen jakin gabe. Aita mutrikuarra izaki, delirium tremens zer den badaki. Umetan, gauetan, kostaldeko taldea izaten zen nagusi. Hiru aeroplano pasau eta bat itxasora jauzi. Gabon eta ondoren jagoa. Gaur hiru aeroplano, bihar boga-boga. Ama berritxu arrabera. Leharti baikoa goitik bera. Arek egiten zuen argoitia nahi arreben aldeko aukera. Berriz etorriko zela ondarroko kaiera. Berakruz ikastolan markinan lehenengo golak, baitere lehenengo koplak. Luis Balaiazarrarekin, Aitxe Luis guretzat. Berari egiten genion kasu, berari eskerrak deskubritu genuen ama begira zazu. Gazte errebelde garaian, zutagar egin genuen gure parte. Esaten genuen eibartarrauek arrazoia daukate, edo zertarako JK irabazi arte. Neu gorriak egin ere, miresmena. Batetik korroska, bestetik errena. Ondoren iritsi zitzaigun pena, baina urte batu geroago konturatu ginen gure azela garaipena. Beranduago iritsi zen gatibu, Alex eta bere lagunak testigu, Azelparie, euritan dantzan eta alkondarie. Hiru seme alaben aita izan da, iritsi zen pirritz eta porrotxen txanda. Beraiekin pasaditugu ordu pila, pupulore eta patata tortilla. Eta azkenean Iruña. Esan zuen aspaldi Tijuana inbluk. Eta nik eta nire familiak pentsatzen dugu igual. Joder, que bien se está en esta capital. Ze pasada, topera jartzen dutenean barrikada. Atxeden alditik bueltan, aurkariak jartzen dira txarrenean, noa intregoa entzuten dutenean. Ezkerrik asko Jon, jaso nuenean zure deia nolako ikara. Emaztearekin komentatu eta dardara. Pare bat egun pasa eta, bueno, patxada. Gaur hemen lasai, barre eta algara. Guztiontza bezarkada, azken baten kantu bat baino ez gara.